Kaixo, zer buruz? Javier Pello naiz, bilbotarra, baina Madrilen bizi naiz. Egia da, orain dela urte pilo bat, joan nintzen Madrilera. Basikaki, unibertsitatea bukatuz gero. Euskaditik kanpora joan behar nuen, lanpostu bat aurkitzera. Orduan joan nintzen Frantziara, gero Rusiara, eta azkenean Madrilean egin nintzen. Eta hemen bizi naiz. Nik zuzenbidea ikasi nuen, abokatu ekonomista, eta orduan lanpostu bikaina aurkitu nuen Madrilen, eta hemen txek, inkatu nintzen. Hori historia interesgarria dela uste. Alde batetik euskaldun berri naiz. Eta orduan Madrilen bizi, ez da erraza euskera zitze egitea. Horxegatik galdu nuen nire euskera. Bestaldetik, COVID-ari esker, eta hori da parte positiboa, COVID-ekoa, etxetik lan egin dezake. Orduan pentsatu nuen, nondago nire etxea? Bilbo, Euskadi. Orduan, Euskadira bihurtzea erabaki nuen. Eta iritzi nintzen, Euskadin, baina beste problema aurkitu nuen. Ez nekien jenderik. Orduan aukitu nuen mintzan. Niri mintzanet izan zen soluzioa perfekta. Alde batetik, euskeraz hitz egin dezak. Eta bestaldetik, jende pilo bat ezagutu. Gure rutina oso erreza da. Astero, dei bat egiten dugu WhatsAppen bidez, igandero, eta hitz egin dezakegu. Eta bestaldetik, aktibitate bat proposatu nahi baduzu, proposa dezakezu, eta orduan jendeak apuntatzen dute, ala ez, eta gero, aktibitate hori egiten dugu. Mendira joaten, txirrindularekin buelta bat ematen, gauza pilo bat. Gero bestaldetik, harremanak bidelagunaren artean ez da komplikatua, jendea super simplea, super jatorra, bai? Eta orduan jende desberdina, baina desberdintasuna gauza ona dela uste dut, eta orduan asko gustatzen zait partea. Bukatzeko, ekimen honetan parte hartzea gomendatuko nuke, dudarik gabe. Eta beno, galdera bat duzue, idatz izadazue, badaukat Instagram, Javier Pellonen bidea da. Eta ikusiko duzue, Instagramen perfil atipikoa daukat, eta modelo bezalakoa lan egiten dudan. Eta bai, modelo publizitatezko modeloan. Denbora egiten. Eta bueno, idatxe ezala zue, eta zue egin nintzen, ikusten espero dut. Agur, bai.